Egun on, entzuten da? Bai. Egun on danoi. Gaurko ezohiko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Eta puntu bakarra, 3414/2024 espedientea, Galdakaoko Udalaren 2025eko ekitaldirako aurrekontu orokorra onartzea, bai eta dagokion aurrekontu plantilla eta aurrekontua betearazteko araua ere. Expediente 3211, 2025, 24, barkatu. Aprobación del presupuesto general del municipio de Galdakao para el ejercicio 2025, así como la plantilla presupuestaria correspondiente y la norma de ejecución presupuestaria. Hasi baino lehen hau ohar txiki batzuk, lehenengo eta behin, ezohikoa da, puntu bakarra hau izango da, aurrekontuaren eztabaida. Eta txandak, hala adostu dugu bozeramaile batzordean, betiko lez, 10 minutu izan beharran talde bakoitzarentzat, 20 minutu izango dira. Nahi duzuen moduan banatu, joan eskatzen txanda, nahi baduzue, kideen artean banatu, saiatuko gara ahalik eta orden onenean eramaten. Bai, eta ordenari dagokionez, lehenengo eta behin, Alberto Ealok, ogasun zinegotziak aurrekontuen inguruko azalpenak emongo dauz. Gero Alderdi Sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak emendakinei buruzko irakurketa egingo durie, eurek erregistratutako emendakinei buruzko irakurketa, eta horren ostean, eztabaidagaz hasiko gara, talde txikitik handire betiko lez, eta gero bozkatuko dugu emendakinak banaka, eta aurrekontua onartuko da edo ez, onartutako emendakinak txertatuta, eta besteak baztertuta. Bai, zalantzarik, ez dut uste ez. Bale. Orduen esan dudan moduen, Alberto Ealo ogasun zinegotziak, aurrekontuari buruzko azalpen txiki batzuk emango dauz, txikiak, azalpenak. Ondo esan da. Bai, eskerrik asko, egun on denoi. Gaur aurkezten dugun aurrekontu proiektua bat dator legealdi honetako gobernu planarekin. Garatuko diren jarduerak bideratzeko ibilbide orria izango baita. Gobernu planak hiru erronka nagusi azpimarratzen ditu. Bizitza oparoa, bizitza osasuntsua eta bizitza erosoa errazten duen Galdakao lortzeko lan egitea. Horretarako aurrekontu proiektu honek ia 49 milioi eta erdi eurokoa da. 48 milioi laurehun, laurogeita hamazazpi mila berrehun eta hirurogeita bi euro zehazki. <clears throat> Horrek esan nahi du 1,26ko jaitsiera izan dela aurreko urtearekin alderatuta. Alde batetik esan dezakegu aurrekontu hau azken urteotan bezala udal honen barne antolamenduaren egitura oinarritzen duten hiru esparruen inguruan egituratu dela. Antolaketa eremua, herritartasun eremua eta lurralde eremua. Antolaketa eremuak arlo hauek biltzen ditu. Idazkaritza eta alkatetza, kontratazioa, parte hartze eta gardentasuna, berdintasuna, informatika, komunikazioa, diruzaintza eta esku hartzea eta giza baliabideak. Aurkeztu dugun aurrekontuan 16.896.447 euro bideratu dira arlo honetara. Hau da, aurrekontu osoaren 34,82% aurreko urtean baino 2,90 gehiago. Bigarrenik, herritarren eremua aipa dezakegu. Gizarte ekintza, ekonomi sustapena eta enplegua, euskara, hezkuntza, immigrazioa, kultura, gazteria, kirola eta jaiak eta herritarren segurtasunarekin lotutako jarduerak barne hartzen dituena. 2025erako aurrekontu proposamenean hamaika milioi bederatziehun berrogeita lau mila bostehun laurogeita hamaika euro bideratuko dira bloke horretara. Hau da, aurrekontu osoaren 24,73% eta aurreko ekitaldiarekiko 0,24 lauko igoera. Azkenik, eta ez horregaitik garrantzi gutxiagokoa, obra eta zerbitzuei, hirigintzari, mugikortasunari, garraioari, ingurumenari eta iraunkortasunari buruzko jarduketa guztiak barne hartzen dituen lurraldea adierazten dugu. Eremu horretako beharrak asetzeko bideratutako zenbatekoa. 9.676.224 eurokoa da, hau da, aurrekontu osoaren %40,55 eta %5,73ko jaitsiera 2024arekin konparatuz. Aurrekontu proposamen hori zehatzago azaltzeko eta gastuak atalean arreta jarrita, guztizko zenbatekoa lau zatitan bana dezakegu: zerbitzuak, giza baliabideak, inbertsioak eta diru-laguntzak. Zerbitzuei dagokienez, atal honi dagokion zenbatekoa aurrekontuaren kantitate osoaren %50,40a da, 24.451.855 eurora iritsiz. Horrek esan nahi du 1,98ko jaitsiera izan dela 2024ko hasierako aurrekontuan zerbitzuetara bideratutako kantitatearekin konparatuta. Datorren urtean Usansolorekin partekatuko diren zerbitzu asko dauden arren, segregazioaren eragina gero eta nabarmenagoa izango da. Gobernu talde honentzat atal hau oso garrantzitsua da oraindik eta horregatik etengabe hobetzeko asmoa dugu. Bigarrenik, inbertsioen arloari helduko diogu. Atal hau aurrekontu osoaren 10,98a da, 5.326.052 eurokoa. Hau da, 11,95eko jaitsiera aurreko urtearekin konparatuta. Inbertsioen atal honetan proiektu garrantzitsuak egingo ditugu. Hala nola, Orretako kiroldegia eraberritzea, Zugutzuko egoitza handitzea, Txomin Egileor urbanizatzea, azpiegiturak berritzea, kaleak urbanizatzea, eta abar. Hirugarrenik, transferentzia arruntetako diru-laguntzak arloa aipatuko dugu. Atal honi dagokion kantitatea guztizko aurrekontuaren 8,85a da, 4.204.538ra iritsiz. Udalerriko garapenari, kirolari, kulturari, gizarte ekintzei eta abarri ekarpen esanguratsuak egiten dizkieten erakundeentzako diru-laguntzak. Aipatu behar da, atal honetan aldaketa garrantzitsu bat gertatzen ari dela. Gaur egun izendunak diren diru-laguntzak konkurrentziaren bidez jasotzera pasatzen ari dira. Aldaketa prozesu hau pixkanaka egingo da, laguntza horien banaketan zehaztasun handiagoa lortzeko. Beste atal garrantzitsu bat udaleko langileen gastuari buruzkoa da. Arlo honi dagokion zenbatekoa guztizko aurrekontuaren 29,78 da, 14.395.419ra iritsiz. Kopuru hori 3,37 igo da, 2024arekin konparatuta. Mapa osatzearren, finantza aktibo pasiboak aipatzen ditugu. 2025erako 42.400 euroko zenbatekoarekin. Orain arte gastuei dagokion atala ikusi dugu, baina gastuen partida horiek guztiak finantzatzeko aukera emango diguten iturriak ere aipatuko ditugu. Atal honen barruan eta bere izaera kontuan hartuta, honako diru sarrera mota hauek bereizten ditugu. Eragiketa arruntak, zerga guztiak, transferentzia arruntak eta ondare sarrerak barne hartzen dituztenak. Partida horiek aurrekontu osoaren 90,73a dira. Puntu honetan eta Usansolon segregazioa dela eta kapitulu honetako partida garrantzitsuena dakizuenez Udalkuttxaren ekarpenari dagokiona. 23.670.577 eurokoa izatetik, 20.660.445 eurokoa izatera igaro da 2025ean. Bestalde, kapital eragiketak ditugu. Baliabideen sorkuntza osoan 9,27ko partaidetzarekin. Diru sarreren eragiketa arrunten guztizko zenbatekoa 44.592 euro aurrekontu honetako gastu arruntekin, hau da, 43.131.410eko konparatuz gero, eragiketa arruntengatiko 871.582 euroko aurrezki garbia sortzen dela ikusiko dugu. Aurrezki honi esker, kapital gastuen zati bat ere finantzatu ahal izango dugu, hau da, inbertsioak. Eta amaitzeko, behin eta berriz azpimarratuko dugu, aurkezten dugun aurrekontua Galdakao inklusiboa, solidarioa eta desberdintasunei aurre egitea diena eraikitzearekin lotutako funtsezko printzipioetan oinarrituta dago. Unitate tekniko guztietatik pentsatutako jardueren bidez herritarrengandik hurbil, jasangarria, kulturartekoa, azken batean Galdakao etorkizun sozialera bideratuta dago eta udalerriko pertsona guztiek dute lekua, beren ekarpenekin parte hartzen dute eta udalarekin lankidetzan aritzen dira. Hasieran esan dudan bezala, udalerri oparo, osasungarri eta eroso baterantz aurrera egitea, hori baitira gure gobernu planaren ardatz nagusiak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alberto, azalpenengatik. Eta orain bai, eztabaidara pasatuko gara. Osoak, oi, parkatu, emendakinak irakurriko dugu, egia da. Emendakinak irakurriko beraz, alderdi sozialistak igual lehenengo. Eskerrik asko, alkate, eta egun on guztioi. Vale, pues paso a leer las enmiendas que ha presentado el Grupo Socialista a estos presupuestos. Enmienda número 1, paso peatonal en la N634 a la altura de la Cantábrica y el polígono de Itxaga. Creación de un paso semafórico que contribuya también al calmado del tráfico en la zona, por un importe de 40.000 euros. Enmienda número 2, mejora del entorno de la presa de Aranchille, es decir, convertirla en un pulmón verde y de uso ciudadano con criterios medioambientales y de responsabilidad social, instalando diferentes elementos como contenedores selectivos de basura, fuentes, mejora de la iluminación, reforestación con especies autóctonas, elementos de educación y sensibilización ambiental, etcétera, por un importe de 100.000 euros. Enmienda número 3, plan de mejora de la accesibilidad universal en el municipio. Es decir, una hoja de ruta e implementación de actuaciones para impulsar la accesibilidad universal en el municipio, como rebajes de bordillos, ampliación de aceras, eliminación de barreras arquitectónicas, etcétera, por un importe de 130.000 euros. Enmienda número 4, programas para la lucha contra la soledad no deseada. Es decir, impulso de programas como la detección de casos de soledad no deseada a través de las llamadas personas antena, de programas de acompañamiento, servicios a domicilio, por un importe de 70.000 euros. Enmienda número 5, diseño de la ampliación de la recogida neumática. Ofertar un servicio más moderno y sostenible ya implantado en otras zonas del municipio que avance en los servicios de recogida neumática de basura hacia los barrios de Zorraurre, Bengoetxe, Olabarrieta, Aperribai, por un importe de 150.000 euros. Enmienda número 6, uso de las energías renovables en edificios públicos. Implantación progresiva de sistemas de energía renovable en los edificios e instalaciones públicas de Galdakao, por un importe de 90.000 euros. Enmienda número 7, diseño y proyecto de instalación deportiva multiusos para Bengoetxe. Necesidad de un nuevo equipamiento deportivo que dé servicio al barrio y a los barrios del entorno, por un importe de 90.000 euros. Enmienda número 8, mejora de las líneas de Galdabús. Es decir, realizar un estudio para analizar mejoras en los recorridos y el incremento de las frecuencias de las líneas del Galdabús, por un importe de 30.000 euros. Enmienda número 9, ayudas a particulares para la eficiencia energética y la accesibilidad, aumentar la cuantía de estas ayudas, dado que está previsto que el alcance de las mismas abarque tanto el año 2024 como el 2025, por un importe de incremento de 100.000 euros. Enmienda número 10, ayudas individuales al alquiler de la vivienda a las personas jóvenes. Incrementar estas ayudas en un importe de 40.000 euros. Enmienda número 11, estudio de aparcamiento subterráneo junto al ambulatorio, perdón, y al polideportivo de Urreta para, bueno, ante la problemática de aparcamiento existente, explorar soluciones. Y eso por un importe de 80.000 euros. Enmienda número 12, proyecto piloto de red de aguas grises, con el fin de implementar el uso de estas aguas para regadío, baldeo de calles, bocas de incendio, etcétera, favoreciendo así la sostenibilidad y la circularidad en la gestión del agua, por un importe de 100.000 euros. Enmienda número 13, papeleras para heces de perro y máquinas expendedoras de bolsas para ello. Bueno, con el fin de contribuir a la higiene, la convivencia y el civismo, perdón, en Galdakao, por un importe de 40.000 euros. Enmienda número 14, proyecto de climatización o cubrición de las piscinas de Elejalde para su uso deportivo durante todo el año, por un importe de 100.000 euros. Enmienda número 15, murales urbanos artísticos. Se trataría de establecer un programa o concurso entre artistas locales para el diseño de murales urbanos que enlace con los trabajos que en este ámbito se vienen haciendo a través de los planes de empleo, por un importe de 40.000 euros. Y voy ya con las dos últimas. Enmienda número 16, proyecto de mejora del Parque Máximo Moreno. Se trataría de recuperar el entorno para el disfrute de la ciudadanía, mediante la colocación de bancos, fuentes, papeleras de recogida selectiva, zonas de sombreado, mejora de la jardinería y la iluminación, etcétera, por un importe de 100.000 euros. Y la última, la enmienda número 17, Diseño y proyecto de un parque botánico de ribera en el Ibaizábal a la altura de Zuazo. Consistiría en generar en la ribera del río y en el entorno vegetación de ribera, plantaciones autóctonas y vías ciclables y paseables, de modo que se convierta en un espacio de disfrute para la ciudadanía desde el respeto y la sostenibilidad ambiental, por un importe de 100.000 euros. Eskerrik asko. Hola, eskerrik asko, Héctor. Oin, Eusko Alderdi Jeltzalea, Ainhoa. Eskerrik asko, alkate. Paso a leer nuestras enmiendas al presupuesto 2025. Primera enmienda, cubiertas en parques infantiles de Aperribay, Plaza Cueche y Urreta, con un importe de 600.000 euros. Segunda enmienda, Oficina de Atención Ciudadana y Gestiones Municipales en Aperribay, 60.000 euros. Hirugarrena, proyecto Pump Track en pista del skate park, 200.000 euros. Laugarrena, proyecto intergeneracional Kubu, 20.000 euros. Bosgarrena, puesta en marcha del Foro del Comercio, 30.000 euros. Seigarrena, proyecto de... Ai, ez nago esplikazioak emoten. Berdin da? Bai, bueno, Kuburena bai esango dut, bale? Zeren, zertan datzan, bai. Orain konturatu naiz, barkatu. Proyecto intergeneracional Kubu, dicho proyecto hace frente a la soledad no deseada, impulsando la convivencia entre personas mayores y jóvenes. Las personas de más de 65 años ofrecen alquileres asequibles a jóvenes que buscan alojamiento temporal en Euskadi. Bosgarrena, puesta en marcha del Foro del Comercio. Un foro como órgano para emprender actuaciones que influyan en el comercio minorista del municipio, funcionando como un canal de interlocución directo entre ayuntamiento, comerciantes, hosteleros y pequeñas empresas de servicios de Galdakao. Seigarrena, proyecto de reordenación urbana integral y mejoras en Olabarrieta, La Troca, Chistulanda. Es necesario un proyecto que aborde de manera integral la reurbanización, mejoras y mantenimiento de estas zonas. Zazpigarrena, creación de vías de tránsito y zonas verdes paralelas a la ribera del Ibaizábal. Tras la finalización de las obras de encauzamiento del Ibaizábal, el siguiente paso sería la creación de vías de paseo para transitar y la habilitación de zonas verdes para el disfrute de la ciudadanía. Zortzigarrena, acciones de mejora de seguridad vial en Chimelarre, Bekoa. Es un área donde la peligrosidad existente requiere de actuaciones de mejora. Bederatzigarrena, construcción de pasarelas aéreas y mejora de accesibilidad en Chimelarre, Goikoa. La accesibilidad en esta zona es una petición recurrente y requiere su impulso para personas con movilidad reducida. Eta azkena, hamargarrena, instalación de luminarias asfaltado en los accesos a Jugo. Es necesario instalar farolas y asfaltar los accesos, además de su mantenimiento en esta zona. Eskerrik asko. Hola, orain bai, eztabaidara pasatuko gara. Auzoak. Egun on. El presupuesto que hoy presentamos sigue avanzando en lo que este equipo de gobierno lleva trabajando en los últimos años, con la mejora de los servicios, limpieza viaria, jardinería, recogida de residuos, etcétera. Con las inversiones que realizaremos en la ribera del Ibaizábal, Txomin Eguilior, Polideportivo Urreta y otras tantas necesarias. Las subvenciones destinadas a las asociaciones de nuestro pueblo, acciones tan importantes todas ellas para alcanzar nuestros ejes. Una vida plena, una vida cómoda, una vida sana. Trabajando activamente en los tres ámbitos, alcaldía, ciudadanía y territorio, siendo la línea a seguir convencidos que es el camino. Muestra de ello es el cambio que se ve en el pueblo. Uxan Solorria. Apa, egun on, bai. Aurrekontu honek ez dira edozein gauza, guretzat, ez da? Alde batetik, Usansolok, bere aurrekontu propioak, dakoan, lehen aldia da, eta gero, segregazio prozesua gauzatzen ari den, normaltasunaren, barruen, beste aldetik, ez da? Ondino be, Albertok esan duen moduen, partida batzuk, partekatzen duguzan, adibidez, hondakin batute edo kale garbiketa. Gero, UH-tik aurrekontu honek, babesten duguz. Guk, babesten duguz aurrekontu honek bai, gobernu talde honek, lantzen dauzan, hiru ardatz nagusien, oinarritu dagozalako. Die sozialak, pertsonetan oinarritutak eta kolektibo ahulenak, ardatza hartuta, kulturalak, euskera eta gure kulturan, nortasun, ikur gisa, eta gero, Torrezabal, erreferentzia bat izateko. Eta gero mugikortasuna be, mugikortasuna, oinarrizko eskubide sozialtzat, jasotzen dugu. Horregaitik lan egiten dugu Galdakao bizilagunentzako herri hobe baten alde. Eta. No, Alderdi Sozialista. Vale. Eskerrik asko eta egun on berriro. Nosotros queríamos aprovechar esta primera intervención para explicar, cuál es nuestro planteamiento con relación a este debate de presupuestos y el sentido de nuestro voto. Como hemos explicado hace unos minutos, presentamos una serie de propuestas destinadas a aumentar los recursos municipales para políticas de vivienda, a aumentar las políticas de sostenibilidad en el municipio, las políticas destinadas a la mejora de la accesibilidad universal, incrementar y mejorar espacios para la ciudadanía o estudiar, reformular o analizar el servicio de bus urbano en Galdabusa en nuestro municipio. Dicho esto, encaramos el debate de hoy con aspectos que nos satisfacen y que consideramos que son positivos para el municipio y que vemos con buenos ojos y otras cuestiones que sí que vemos negativas o que nos generan cierto escepticismo, por decirlo de alguna manera, ¿no? Por eso el sentido de nuestro voto a la propuesta de presupuesto será de la abstención. Los presupuestos, creo que se ha dicho algo parecido, no es simplemente una hoja de cálculo, un balance entre ingresos y gastos, es una herramienta, un instrumento político fundamental para el municipio, es la herramienta en la que queda plasmado o debería quedar plasmado cuál es el proyecto que el equipo de gobierno o que el ayuntamiento tiene para Galdácano a lo largo del próximo año. Entonces, en ese sentido, nosotros encaramos este debate desde un punto de partida que nos generaba, como decía antes, un cierto escepticismo, una sensación negativa. Porque es importante para analizar dónde estamos y hacia dónde vamos, analizar de dónde venimos y cuál es el camino recorrido. En ese sentido, haciendo balance de lo que ha sido el año 2024, que nos parece que es importante para valorar el debate de hoy, en el pleno de presupuestos de hace un año se incorporaron a los presupuestos dos enmiendas o dos propuestas que hacíamos nosotros. Una era 200.000 euros para ayudas o subvenciones para ayudar en la rehabilitación de viviendas, tanto para la accesibilidad como para la eficiencia energética, y la otra enmienda era unas subvenciones para ayudar al alquiler o a la emancipación de las personas jóvenes. En alguna de ellas se han dado pasos, pero es verdad que acabamos el año 2024 sin que ninguno del importe de las dos partidas se haya ejecutado. Igual que tampoco se ha ejecutado, y tiene mucha relación con una enmienda que también presentamos el año pasado, las subvenciones para las ayudas a la dinamización o a la modernización o a la creación de comercios en Galdakao. Entonces, es verdad que con esos mimbres o con ese punto de partida, es difícil no encarar el debate de hoy con un importante escepticismo, porque al final el papel lo aguanta todo, pero lo importante de presupuestar cosas no es presupuestarlas, es llevarlas a cabo. Y sin embargo, sí que se ha ejecutado, creo que eran 170.000 euros para comprar un edificio en el Elejalde que no sabemos ni cuándo vamos a acondicionar ni para qué lo vamos a usar. Entonces, es verdad que el contexto de partida para nosotros, teniendo en cuenta las cosas que estoy contando, era, por nuestra parte, difícil de generar optimismo para nosotros, y además se une que nosotros en diciembre de 2021 conseguimos aprobar una enmienda para mejorar la accesibilidad en el entorno de Zuazaurre, y vamos a entrar en el 2025 y ese entorno sigue igual, ¿no? Entonces, nos parece que es importante cuando encaramos un debate presupuestario, analizar y tener en cuenta que las cosas que proponemos, las enmiendas que se aceptan, lo importante es que se hagan realidad y que se lleven a cabo. Y es algo que en los últimos tiempos no hemos visto que sea así. Y eso evidentemente pesa a la hora de las decisiones que nosotros tomamos a la hora de votar, como no podría ser de otra manera. Igualmente nos parece importante y elementos de peso que, como decía al principio, los presupuestos son una herramienta, un instrumento político fundamental. Y en ese sentido sí que hemos alterado o desvirtuado en cierta manera el debate presupuestario por un elemento que al final sobrevuela este debate, sobrevuela la negociación presupuestaria, sobrevuela los presupuestos y lo condiciona absolutamente todo, ¿no? Que es saber que este presupuesto, que este debate al final es un trámite necesario, pero políticamente no excesivamente importante, porque al final a lo largo del año 2025 todo esto se va a modificar, por no decir desvirtuar, a través de sucesivas modificaciones de crédito. Y eso desde un punto de vista político nos parece problemático por tres cuestiones, porque como he dicho, en primer lugar desvirtúa este debate y esta votación. En segundo lugar, porque genera una especie de sombra o de ocultación poco transparente sobre cuál realmente es el verdadero proyecto político del equipo de gobierno para el año 2025. Y en tercer lugar, porque funcionar así también limita o estrecha mucho el margen que la oposición tiene para presentar propuestas al proyecto de presupuesto, porque al final nos movemos en cuantías, en márgenes muy reducidos de cara a este debate y fiamos la negociación o nuestro margen para hacer propuestas a futuras modificaciones presupuestarias de las cuales tampoco sabemos en realidad qué profundidad tienen, qué margen para abarcar recursos tienen, hasta dónde pueden llegar. Entonces, es una forma de negociar o de analizar las cosas un poco a tientas o a oscuras por parte de la oposición. Y desde un punto de vista técnico tampoco nos parece una buena forma de encarar o de plantear la gestión presupuestaria del municipio, porque al final es difícil calcular lo que se va a gastar, es difícil tener una previsión certera de las actuaciones que se van a realizar y dificulta también la ejecución a lo largo del año de las cosas que se van a realizar. Pero por poner en el otro lado de la balanza cuestiones que nos parecen positivas de este presupuesto, más allá de proyectos plurianuales que nosotros hemos apoyado recurrentemente en las diferentes votaciones que se han hecho, como ya se ha mencionado, la reforma del polideportivo Urreta, que analizamos con su evolución con mucho interés. Sí que estamos satisfechos, como decíamos, porque tenemos la posibilidad de incorporar diferentes propuestas, diferentes enmiendas a los presupuestos municipales, enmiendas que van a permitir aumentar recursos para llevar a cabo políticas públicas locales de vivienda, que nos parece importante, para poner el foco en la mejora de la accesibilidad universal, que eso al final redunda en la mejora de la calidad de vida de las personas mayores, de las personas con diversidad funcional, de las personas con movilidad reducida. Vamos a poder dar pasos también para tener un servicio de bus urbano mejor, para tener instalaciones deportivas mejores y para hacer un Galdakao más amable, más habitable, desde el respeto a la sostenibilidad ambiental, desarrollando, reformando espacios para el disfrute de la ciudadanía, que se integren en el núcleo urbano de Galdakao o en sus alrededores. Y en ese sentido, con relación a las enmiendas que luego en la votación final se puedan aprobar y, por tanto, incorporar a los presupuestos definitivos, sí que, como decía, un poco hilándolo con lo que decía antes, no se trata solo de incorporarlos en el papel, sino que se trata de que se desarrollen durante los próximos meses. Entonces, vamos a hacer un seguimiento, porque es nuestra obligación, un seguimiento de que efectivamente las propuestas que se puedan incorporar en el debate de hoy se lleven a cabo en los plazos correspondientes y en los términos que nosotros planteamos, y que también esa gestión se pueda hacer con transparencia y que nosotros podamos conocer la evolución de estas actuaciones e incluso poder también durante el año realizar propuestas al desarrollo de las actuaciones que con nuestras enmiendas podamos incorporar. Porque, como decía, incorporar enmiendas no es un fin en sí mismo, es un medio para que se puedan llevar a cabo determinadas actuaciones en el municipio. Y dicho esto, acabo la primera intervención. Eskerrik asko. Eusko Alderdi Jeltzalea. Vale. Egun on guztioi. Gaur 2025erako aurrekontuak eztabaidatu eta bozkatuko ditugu. Gure botoaren zentzua ez ezik aurkeztu dizkiguten zuzenketak ere azalduko eta ulertuko ditugulakoan. Aurrekontuak babesteko erabaki honetara iristeko dugun bidearen laburpen txiki bat egiten utziko didazue. Como decía, voy a hacer una breve sinopsis del camino que hemos recorrido para llegar a la decisión que hoy hemos tomado. Ya en nuestro programa electoral establecimos una serie de ejes en torno a los cuales fijaríamos nuestra actividad política en esta legislatura. Dígase, mejoras integrales en los barrios, haciendo hincapié en la participación de sus vecinas y vecinos, progresar y mejorar la accesibilidad de diferentes zonas del municipio, impulso del comercio local, nuevas zonas de esparcimiento aprovechando las obras del encauzamiento del Ibaizábal llevada a cabo por URA y proyectos sociales intergeneracionales. Cuando hemos tenido oportunidad, hemos presentado enmiendas e iniciativas que sirvan para impulsar la mejora de la calidad de vida de las personas. Recientemente, en modo de ejemplo, así lo hicimos apoyando la aprobación de las bases para las ayudas al comercio de proximidad y en las cuales presentamos dos enmiendas que fueron aceptadas y una alegación que finalmente no fue aprobada. Al final, el resultado último, pensamos que fue óptimo. Posteriormente, hace apenas 3 semanas, presentamos en un acto abierto a la ciudadanía 22 propuestas para tratar de impulsar ciertas medidas y actuaciones que giraban en torno, mayoritariamente, a esos ejes que he mencionado antes. Por lo tanto, este hilo conductor que hemos seguido hasta ahora es el mismo que hemos tratado de acordar y que ahora finalmente hemos acordado con el equipo de gobierno. Este equipo de gobierno nos ha presentado un presupuesto de mínimos ajustado al estilo de ejercicios anteriores, donde no hay mucho margen de maniobra y está abierto, como viene siendo habitual, a modificaciones presupuestarias posteriores en las que va introduciendo políticas e inversiones de mayor calibre y que a menudo, a nuestro modo de ver, en ocasiones, aunque a menudo las modificaciones presupuestarias son un instrumento adecuado, como hemos venido diciendo en anteriores ocasiones, el exceso de su uso desvirtúa el presupuesto inicial aprobado, aumenta los compromisos de gasto y no permiten una planificación adecuada de los recursos existentes a medio y corto plazo. Sin embargo, ante este panorama, a EAJ-PNV se le presentaban dos escenarios. O presentábamos unas enmiendas de escaso valor económico y de aún menos recorrido, como ha quedado demostrado en ejercicios anteriores, y por lo tanto, poniendo el foco en las diferencias en cuanto al presupuesto que separan al equipo de gobierno y a nuestro partido, o por el contrario, virábamos el barco buscando puntos de encuentro, que los hay, y fijando la lupa en aquellas políticas, en aquellas medidas que tanto los partidos que conforman el equipo de gobierno como nuestro propio partido, entre muchas, consideran coincidentes, factibles y prioritarias para empezar a poner en marcha en 2025. Y evidentemente, cuando los objetivos y las prioridades están claros y son compartidos, también pueden ser acordados entre diferentes. Y esta es la propuesta, el guante que ha lanzado EAJ-PNV de Galdakao al equipo de gobierno y que éste ha recogido. Agradecemos mucho el haber podido llegar a este acuerdo. Viendo las enmiendas que se van a aprobar hoy, junto con las dos propuestas pactadas, que se aprobarán en una próxima modificación presupuestaria, podemos decir que es un win-to-win para ambas partes, pero sobre todo es un win para la ciudadanía, a la que nos debemos ante todo. Nos separan muchas cosas, sí, pero en esta ocasión, teniendo en cuenta que hay cuestiones en el municipio, en nuestros barrios, que no se pueden demorar más, nuestro grupo político hace una apuesta decidida y arriesgada para buscar y encontrar lo que nos une. No están todas las medidas que nos gustarían, pero entendemos también que los recursos, tanto técnicos como económicos, son limitados y hay que priorizar. Pero ojalá en un futuro podamos llegar a más acuerdos, porque más importante que nuestros propios intereses partidistas, que también son lícitos y legítimos, mucho más es el hacer un pueblo cada vez más cohesionado, más seguro, cómodo y accesible, y donde los barrios sean su verdadera seña de identidad. El presupuesto es el principal instrumento del que se dota una administración, en este caso un ayuntamiento. Este acuerdo alcanzado con la aprobación del presupuesto, las enmiendas y las dos medidas presentadas, hacen también que el presupuesto sea más participativo y, por lo tanto, sea algo más integrador. Nosotros seguiremos haciendo una oposición constructiva. Esto es, pondremos el acento en aquellas cuestiones o formas de gestionar que no consideramos adecuadas. Impulsaremos también iniciativas y medidas con los medios que disponemos. Pero asimismo apoyaremos y pactaremos todas aquellas propuestas que mejoren la vida de los ciudadanos y ciudadanas y hagan mejor el funcionamiento de asociaciones, colectivos y barrios. No nos temblará el pulso para hacer lo uno o lo otro, siempre desde un punto de vista constructivo y tendente a la mejora continua, como es el caso que nos trae hoy. Vienen ejercicios presupuestarios, a nuestro entender, complicados, con una regla de gasto que ha vuelto ya para quedarse, el próximo ejercicio será del 3,2, un remanente de tesorería cada vez más exiguo, con compromisos de gastos que están ahí y créditos plurianuales por valor ya de 13 millones que comprometen el margen de maniobra de gestión a medio plazo. Todo ello tendrá una incidencia clara en el déficit y limitará seguramente la puesta en marcha de algunas inversiones reales muy necesarias para Galdakao. Por lo tanto, no quedará más remedio que medir muy bien los pasos a dar y establecer prioridades. Como decía, hay medidas que nos hubiera gustado que se recogiesen en el acuerdo, pero que finalmente se quedarán en el tintero, como por ejemplo la creación de un foro del comercio local donde se debatan y se aprueban entre todos los agentes implicados medidas para revitalizar el comercio de proximidad, que está sufriendo una importante crisis, pero que son el alma de nuestro pueblo. En esta ocasión no ha podido ser, pero seguiremos insistiendo en la necesidad de su implantación, así como de otras medidas incentivadoras que ayuden y promuevan el comercio local. Para ir terminando, y un aviso a navegantes. Cuando se acuerda algo, siempre hay un margen de confianza necesario. Nosotros la damos, pero estaremos vigilantes para que los puntos de este acuerdo se cumplan, uno por uno. Las experiencias anteriores no han sido en este sentido muy gratificantes, porque todos sabemos que hay enmiendas al presupuesto aprobadas en ejercicios anteriores que siguen hoy durmiendo el sueño de los justos. Pero, como digo, daremos ese crédito de confianza. Ahora el acuerdo recoge medidas de más enjundia y por esa razón, consideramos que es un buen y necesario acuerdo. No cumplir con ello sería un fracaso para las partes que lo firman, pero sobre todo sería un fracaso de cara a la ciudadanía, que a la postre es el principal receptor de las políticas acordadas y al que también se le defraudaría con esas medidas pactadas y no ejecutadas. Por lo tanto, apoyaremos estos presupuestos en base a un acuerdo alcanzado con el equipo de gobierno, un acuerdo posibilista que, además de recoger enmiendas y medidas importantes, permitirá también el impulso de proyectos de accesibilidad imprescindibles para la ciudadanía. Y termino con dos frases. Una, las palabras proponen realidades, los acuerdos las ponen en marcha. Y una última, un compromiso sin actuación tiene el mismo valor que una bicicleta sin ruedas. Ambas no te llevan a ninguna parte. Eskerrik asko, Gabon zoriontsuak eta urte berri on izan daizuela. Euskal Herria Bildu. Bai, egun on. Gaur osoko bilkura honetara onartu dadin dakargun aurrekontu hau berezia da, esango genuke historikoa ere badela. Alde batetik, Usansolo gabe onartzen dugun lehen aurrekontua da, 2025eko hau, eta bestetik, udalbatzaren 90%aren baiezkoarekin onartuko den lehen aurrekontua delako. Ia aho batez onartuko dugu aurrekontu hau, eta honek mezu argi bat plazaratzen du. EH Bildu, auzoak eta UHek osatzen dugun gobernu honek aurrekontu onak aurkeztu ditugu. Aurrekontu sendoak Galdakao aldatzen jarraitzeko eta herritarren beharrak asetzen jarraitzeko. Aurrekontu honen sendotasunak eta herritarrentzat egokiak izateak erakarri egin du oposizioko taldeak emendakinen inguruan negoziatzera. Eta ia, pasata, ia ez, 600.000 euroko balioa duten emendakinak onartu ditugu herriaren hobe beharrez direlako eta gehienak udal gobernuak esku artean dituen gaiak direlako. Adibide batzuk jarriko ditut. Hiri berrantolatzea Olabarrietan onartu dugu, Irisgarritasuna hobetzeko azterketari oso lotuta baitago eta gobernu planean jasota daukagu auzo honen irisgarritasun proiektua egitea. Elezaldeko igerilekuak estaltzeko azterketa egitea ere onartu dugu, aurreko urteetan eman direlako pausu batzuk azterketa honetan. Galdabusa hobetzeko azterketa beste adibide bat da. Zerbitzu berri hau jarri genuenean martxan, aitortu baikenuen zerbitzua hobetuz joango ginela erabilera aztertuta. Etxeak irisgarriago egiteko eta gazteen emantzipazioa errazteko diru laguntzak handitzea ere onartu dugu, eta gogoratu behar da, Galdakaon lehenengoz aterako diren diru laguntzak izango direla gobernu honek sustatuta. Eta gai batzuk aurrekontu modifikazio bidez onartzeko proposatu dituzte oposizio kideek. Adostasuna izango dugu beraz, Ibaizabaleko ertza eraberritu eta aisialdirako gune bihurtzeko proiektuak diruz hornitzeko proposamenetan. Eta pozten gara, guretzat proiektu estrategikoa baita, aspalditik lehentasunezkoa. Adibide bat jarriko dut, 2019an gobernura iritsi ginenean, ginen une horretan, geldirik zegoen urak egin beharreko errekaren egokitzea. Udalak egin gabe zituen kudeaketengatik. Gobernu honek lehentasuna eman zion egoera hura desblokeatzeari behar ziren espropiazioak kudeatuz. Urak lehenbailehen lanak has zitzan. Horrek posible egin ditu bi gauza. Bat, eta garrantzitsuena, urak jada ez duela gainezka egiten Zuatzun. Lasaitasuna eskainiz auzokideei. Adibide argia egunotan bizi izan dugu, euri jasa handiak sufritu, baina errekak eutsi egin die. Eta bi, hasi gara zonaldea eraberritzen. 2025ean bukatuko da eraikitzen Formika zaharra eta N sei hiru lau errepidea lotuko dituen zubia. Hasiko dira obrak Txomin Egileor kalean, eta ezagutuko ditugu proiektuak Maximo Moreno eta Ibaiertzeko beste puntu batzuk eraberritzeko. Garrantzitsuak diren proiektu hauei ekarpenak egitea eskertu nahi diegu oposizioko alderdiei, akordioetara iristeko aurten izan duten prestutasunagatik. Azken urteetako ezezkotik, abstentziora dator PSE, eta esan behar dugu, ahalegindu garela aldeko bozka lortzen, eta aurten posible izan ez bada ere, jarraituko dugu lanean, elkarlanean, datorren urtean, ea posible den, ikusteko. Eta E A Jk abstentziotik baiezkora salto egingo du. Proiektu eta helburu handietan gurekin bat egiteko pausoa ematea garrantzitsua iruditzen zaigu eta eskertu egiten dugu. Horietako bat, gai bat, irisgarritasunarena da. Bai, gobernu hau hasiera hasieratik lantzen ari den gaia. Eta gobernu honek, urtero onartu ditu oposizioaren emendakinak. Gogoratu nahi dut iaz 400.000 euroko baliokoak izan zirela onartutako emendakin horiek. Eta gure jarrera ez da aldatu, jarraitu dugu, akordioetara iristeko, gogo horretan, eta, pozgarria da, batez ere, E A Jk, aurrekontuak babestuko dituela, eta P S E ren mugimendu hori, baita ere. Eskerrik asko, jarrera aldaketa horrengatik. Eta, gobernukide diren arren eta aurrekontu hauek guztionak, dira, baina bai aipatu nahi ditut baita ere, Usansolo herria eta auzoak. U H ko zinegotziak lan egiten ari dira, segregazioaren ondorioz dauden lanak errazten, eta hori da, adibide bat uste dut dala, nola kudeatu behar den eta elkarlan hori, nola egin behar den. Eta, auzoak ere baita ere, gure plangintzan auzo ikuspegia txertatzen etengabe, lan egiten dutelako. Zehaztasunetara joanda, herritarrak oparo osasuntsu eta eroso bizitzeko proposamenez beteta dago aurrekontua. Aipatu du Albertok, zerbitzuetarako 50% zuzendu dela, eta batzuk, aipatuko ditut. Batzuk, hobetu egiten dira, zerbitzu batzuk, eta beste batzuk berriak, sortuko dira. Beti ere helburu bezala pertsona zaurgarrienei, lehentasuna ematea, daukagu. Adibide gisa, 1.800.000 euro aurreikusi dira etxez etxeko zerbitzuarentzat. Kabia zerbitzua egonkortuko da, esklusio egoeran dauden pertsonak gizarteratzean laguntzeko. Altzeu zerbitzua ere eskainiko da, Osakidetzako profesionalekin batera sedentarismoari aurre egiteko proiektua. Gazteei zuzendutako programetarako 420.000 euro eskainiko dira, bai aisialdiari zuzenduta, baina baita ere arreta psikologikoa eskaintzeko. Ludotekak indartu egingo dira, begirale gehiago jarriz desgaitasuna duten umeentzat, eta familian euskararen transmisioa bultzatzeko programa pilotuan parte hartuko dugu Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzan. Udalak eskaintzen dituen diru laguntzak 9% dira, 4 milioitik gora, batzuk zuzenean herritarrentzat. Aipatu ditugu etxeetako irisgarritasuna eta efizientzia energetikoa hobetzeko, eskainiko direnak edo emantzipazioa bultzatzeko, gazteen emantzipazioa bultzatzeko. Beste batzuk merkatariei zuzenduta daude. Lehenengoz eskainiko dira Galdakaon dendetan berritze lanak egiteko edo komertziorik gabeko guneetan denda zabaltzeko diru laguntzak. Eta beste diru laguntza asko herriko elkarte sare sendoarentzat dira, gizarte kirol eta kultur elkarteentzat. Sendoa dinogu, historia luzea dutelako haietako askok. Adibidez, 2025ean Gangurenek 80 urte beteko ditu, Andramarik 70 eta Adiskidek 50. Haien eta beste elkarte guztien ondoan izango da gobernu hau, udala eta elkarteen arteko elkarlanak sortzen dituelako bizitza oparoak. Zerbitzuetan sakontzeko eta inbertsioari buruz berba egiteko Asier Egiraunek jarraituko du orain. Eskerrik asko Edurne, egun on danori. Aurretik hemen entzun den moduan, urtean egindakoa gogoratzea garrantzitsua da aurrekontuez hitz egiteko. 2024an Pontxe Zabalako arrapalak errealitate bihurtu dira, zaborren bilketa neumatikoaren planarekin jarraitu da, Urretako kiroldegiko handitze obrak hasi dira eta Plazakoetxeko eta Bengoetxeko lurrazpiko pasebideak estali dira. 2025ean gaur proposatzen diren kontuen bitartez, Urretako kiroldegiak lortuko dituen 1000 metro karratuko espazio berria agerian geratuko da, eraikuntzaren kanpoko aldea bukaturik egongo dalako. Txomin Eguilior kaleak guztiz beharrezko duen berriztapena jasoko du, Plazakoetxetik Zuatzu arteko espaloiak zabalagoak izango dira eta autoen joan etorriak murriztu egingo dira bertako galdakaoztarren onurarako. Enpresen aukeraketa prozesua bukatu ondoren, Zuatzuko erresidentziaren obrak ere hasiko dira. Horrela bertan dauden adinekoak egoera hobean egotea lortuko da. Adinekoen egoitzaren handitzeak toki komun berriak eta banakako logelak izatea ekarriko du. Errekalde eta gero, Errekaldeko saneamendu sarea eta Juan Bautista Uriarte kaleko hornikuntza sarea ere aurten egingo dira. Urteetan saneamendu zerbitzu gabe egon diren tokietara zerbitzu hori eramango dugu eta horniduraren hobetzearekin galdakoztarren etxebizitzetarako ur presioa handitzea lortuko dugu behar duten tokietan. Ekitaldi honetan hurrengo esku hartzeak ere burutuko ditugu. Aperribaiko bosgarren igogailua, Torrezabaleko teilatuen berriztea, musika eskola aurreko aterpea eta Zabaleako lurrazpiko aparkalekuen proiektua kontratatzeko prozedurak martxan utzi ditugulako jadanik. Gobernu honek udalak eskaintzen dituen zerbitzuei garrantzi handia ematen die. Aurrekontu honek zerbitzu hauek hobetzeko esfortzu bat egin dela argi uzten du. 2025ean hiri zabor bilketaren eta lorezaintzaren zerbitzu berriak indarrean izango ditugu. Zerbitzuek beraien esparruan inbertsioak egiteko aukera ematen digute eta horretarako ere urte hasieran inbertsio horiek egin ahal izateko diru partidak bermaturik izango ditugu. Zerbitzuen kontratu markoak ematen digun aukera honetaz baliatuz, parte hartze prozesuen bitartez, auzotik Galdakao prozesuaren bitartez, hartutako konpromisoei erantzungo diegu. Honetaz gain, EAJk eta PSek eginiko proposamenak baloratu ondoren, gobernu taldearen ibilbidearekin osagarriak izan daitezkeen proposamenak ikusi dira, eta inbertsioen atalean integratzea onartuko dugu. Arlo teknikotik, etxebizitzak eraberritzeko eta beraien irisgarritasuna zein efizientzia energetikoa hobetzeko emango diren diru laguntzen lehenengo deialdia egingo da 2025ean eta guztira egin den emendakinari onarpena emanez 300.000 euro izango ditu aurrekontu honek horretarako. Esandako guztia batuz, 2025garren urteko aurrekontu honek 5,8 milioi euro erabiliko ditu inbertsioetarako. Galdakao eta Usansolo banatuta izan arren, inbertsioen tamaina mantentzea lortu dugu eta 2024ko aurrekontuen itxierak adierazten digun maila ekonomikoaren arabera, orduan, auzoen irisgarritasun eta erreka inguruaren hobekuntzarekin zerikusia duten hainbat esku hartze berri prestatuta ditugu urtean zehar beharrezko moldaketak egiteko, aurrekontuaren moldaketak egiteko. Puntu honetan, esan nahiko nuke, pozten nauela edo pozten gaituela, ditugun, gobernu taldeak izandako lan ildoen artean aurrera egin ahal izatea proposamen desberdinekin, beste taldeen proposamenekin. Eta oposizioko talde bien proposamenak ikusita, hurrengoak baloratu ditugu. Hiri berrantolatze eta hobekuntzak Olabarrietan, EAJren proposamena, 100.000 euroko proposamen hori onartzea, bider segurtasuna hobetzeko ekintzak Tximelarrebekoan 200.000 euroko proposamena onartzea, eta Jugurako sarbidean argiak eta asfaltoa jartzea 40.000 euroko proposamena onartzea. Guzti hauek jadanik, egin ditugun parte hartze prozesuetan auzotik Galdakaon, agertu egin direlako, jendearen onurarako direlako, beraiek esan duten moduan, eta guk ere gure programaren barruan eta gure lan ildoen barruan bagenituelako. Eta beste aldetik, PSEk esandakoen artean, irisgarritasun unibertsala o hobetzeko identifikazio azterketa, estudio de identificación para mejor accesibilidad universal, deritzonan 20.000 euro jarri ditugu, uste dugulako estudio baterako nahikoa direla 20.000 euro edukitzea, etxe bizitzak eraberritzeko diru laguntzetan esan bezala 100.000 euroko gehikuntza onartu egin dugu, deialdia aterako dugulako 2025ean, eta Elizaldeko igerilekuen klimatizazio eta estaltze azterketarekin ere 40.000 euroko partida onartu dugu, aspalditik datorren eta, guk ere zortzat hartzen dugun, proposamen bat delako. Beraz, beste proposamenak ere baloratu ditugu eta jadanik egingarriak edo egitekotan daudela ikusi ditugunez, iruditu zaigu ez ditugula aurrekontuan sartuko, baino bai, adostasunera heldu gaitezkeela hurrengo modifikazioetan edo hurrengo aurrekontuen aldaketetan guk ditugun lan ildoekin bat egiten dituzten proposamen guztiak onartzeko edo behintzat beraietaz hitz egiteko. Kontatu nahiko nuke baita ere, eta azkenengo minutu erabili nahiko nuke, esateko, gaurkoan gustatu zaidala aurrekontu hauetan edo gustatu zaigula aurrekontu hauetan izan dugun diskurtsoa, talde desberdinek, baina halan da guzti ere faltan botatzen dudala diskurtso batzuetan, dramatismo puntu hori apur bat alde batera uztea, guk ekarri ditugun kontuak oso argiak dira, hitz egin ditugun gauzak oso argiak izan dira, eta hemendik aurrera egingo duguna oso argia izango da. Orduan, sombras, ocultación eta horrelango gauzak, aurrekontu batzuei hitz egiten buruz hitz egiten dugunean, ez direla bidezkoak iruditzen zaidalako. Eskerrik asko. Bigarren txandara pasatuko gara. Usoak. Por no ser repetitivos y habiéndolo comentado nuestro compañero, de las cosas que hemos y acciones hemos realizado en el 2024, nosotros nos vamos a centrar más en el 2025 y podemos decir que seguimos trabajando en movilidad sostenible con el Galdabusa. Después de pasado este tiempo con datos más concretos, estudiaremos la mejora del servicio. Ello nos dará una visión más amplia de las necesidades reales, como ya hemos ido realizando con la ampliación de nuevas paradas. Tras meses trabajando las bases y convenio, pondremos en marcha el servicio Auzotaxi, siendo beneficiarias las personas mayores de 65 años, personas con un grado de discapacidad reconocida igual o superior a un 33% y personas con movilidad reducida temporalmente, consiguiendo unir a todos los barrios de Galdakao con el centro y servicios del municipio. Este es un proyecto impulsado por Auzoak como el proyecto Galdabusa, consiguiendo con los dos una conexión en transporte más amplia en Galdakao. Seguimos apostando por los planes de empleo, cuyo proyecto da trabajo a personas en situación vulnerables Y con este presupuesto abrimos una convocatoria a personas con perfil profesional. Sin olvidarnos de nuestras y nuestros jóvenes, trabajamos conjuntamente con los centros de formación profesional y empresas del municipio, viendo las necesidades de los centros educativos, alumnado y empresas. Tras conversaciones de qué es lo que demandan las empresas de nuestro municipio y la formación concreta para dar mayor empleabilidad. Se activará el Centro de Desarrollo Gumucio. En este presupuesto también está puesta la vista en el comercio. Están incluidas las ayudas destinadas a los comercios locales, tanto para la creación de comercio de proximidad en barrios donde no hay, como a los comercios existentes, y así también a las jornadas de comercio, que ya empezamos en este mandato anteriormente haciéndolas, en la que trabaja conjuntamente los comerciantes, hosteleros, servicios y el ayuntamiento. Y el cambio de subvención nominativa a concurrencia competitiva, destinado a los agentes del sector. Con ello, el equipo de gobierno quiere seguir apoyando al comercio y a la hostelería. Desde Ausoa creemos que estamos haciendo un buen trabajo, cuando vemos que tanto en el presupuesto como en las enmiendas se contemplan los barrios alejados del centro, siendo esta una de las bases de nuestra agrupación. Somos conscientes de la necesidad de seguir trabajando en ellos. Por eso, desde Ausoak votaremos a favor este presupuesto. Usansolo Area. Bueno, bai, ba, bueno, azkena, eskertu gure dut, Eduren hitzak. UH aldetik, konpromiso bat hartu gendun, Galdakoko udalagaz, gobernu talde honegaz eta beraz, Galdakoko herriegaz, bai, eta hor gabiz. Ba, segregazioan prozesu aparte, gobernu talde hau, hiru ardatz nagusigaz jarraitu bada, lantzen, guk ebe hor egongo gara, babesak ematen. Hori bakarrik. Alderdi Sozialista. Bai, eskerrik asko. Bueno, voy a empezar respondiendo o aclarando algunas cuestiones que se han ido mencionando desde el equipo de gobierno. Lo que he dicho para hablar de las modificaciones presupuestarias, de que he utilizado la expresión oscuridad o algo así, creo que he dicho, sombras y oscuridad, bueno, a lo que me, por quitarle dramatismo, era una especie de metáfora en la que nos referimos a que estamos negociando y debatiendo siempre teniendo muy presentes las modificaciones presupuestarias. Al final, cuando uno no sabe las modificaciones presupuestarias, de qué recursos va a disponer, qué otras cuestiones se van a incorporar en esa modificación presupuestaria, qué profundidad económica van a tener, pues, la metáfora es un poco como moverte por una habitación a oscuras, a tientas, sin saber muy bien dónde están las paredes, dónde está el fondo, dónde están los muebles. Era un poco esa metáfora la que he querido utilizar en la primera intervención. Entonces, que descontextualizada, pues, se le pueda percibir como algo dramático, pero no era más que una metáfora sin ánimo de introducir dramatismo en el debate. Pero bueno, ya que nos pedimos unos a otros ciertas cosas, pues a mí también me gustaría pedir al equipo de gobierno, agradezco el tono y nosotros también ponemos en valor el acuerdo, pero tanto a EH Bildu como a Ausoak cierta humildad o cierta receptividad a la hora de valorar también las propuestas de la oposición, el impulso que le damos a ciertas medidas, porque nos alegra mucho de que Ausoak incorpore el estudio de las líneas de Galdabús para su mejora como algo propio, pero bueno, es una enmienda que nosotros hemos metido en los presupuestos porque no estaba. Que todas las que, o la mayoría de las enmiendas que presenta la oposición sean ya cosas que ya estaban en marcha, que ya estaban medio preparadas, pues bueno, joder, qué suerte, ¿no? Porque enmiendas que se han aprobado otros años se han quedado sin hacer o a medio hacer y enmiendas que todavía no se han presentado ya están medio hechas. Pues igual si hubiésemos dedicado los recursos a hacer lo que ya estaba aprobado, pues igual lo que ya está aprobado ya estaría hecho o casi hecho, y luego ya pues cuando se aprueben las enmiendas del futuro, pues empezaríamos a trabajar sobre esas enmiendas futuras, ¿no? Entonces, bueno, yo creo que también hay que ser un poco receptivos con relación a las cosas que propone la oposición y analizarlas pues, en su debida forma. Pero bueno, no era esto lo que quería decir en esta segunda intervención. Quería hacer un repaso de las cosas que hemos presentado, las que se han aprobado. Insisto, agradecemos mucho que se hayan aprobado e incorporado a los presupuestos, y otras que no se incorporan y que a nosotros sí que nos parece que son prioritarias para el municipio, que son importantes, y por eso queremos explicar por qué las hemos presentado. Todo entendiendo que desde el papel que nos corresponde y el que nos han puesto los ciudadanos, que es el de ser una oposición constructiva y propositiva, pero al mismo tiempo también vigilante y crítica, porque es nuestra obligación, Y es la forma de devolver también a los vecinos y vecinas de Galdakao la confianza que en su momento depositaron en nosotros, sin temor a quedarnos solos en X votaciones o salir o no salir en ciertas fotos. No es esa brújula que nos mueve, sino la de ser constructivos y propositivos al tiempo que críticos, sobre todo porque eso redunda no en un beneficio del Partido Socialista, sino en beneficio de la ciudadanía de Galdakao. Pero bueno, voy a las enmiendas. Con relación al estudio de identificación de zonas prioritarias para mejorar la accesibilidad universal, nos parece que es muy importante porque entendiendo que se realizan a cabo actuaciones de urbanización en diferentes puntos del municipio, sí que nos parecía que la mejora de la accesibilidad no tiene que ser algo que se haga aprovechando que se hagan ciertas o determinadas obras, sino que tiene que ser algo que esté en el núcleo, algo que sea prioritario, algo que se identifique en qué zonas hay que actuar para mejorar esa accesibilidad universal y a partir de ahí trabajar, porque es verdad que desde un punto de vista político es más rentable mediáticamente inaugurar un ascensor o unas rampas mecánicas, que nos parece fenomenal, pero hay ciertos elementos como los bordillos, las aceras estrechas, etcétera, que sin ser tan llamativas o tan mediáticas, sí que suponen un condicionamiento muy importante para la calidad de vida de las personas que tienen movilidad reducida. Por eso, hacer esa identificación, esa priorización, poner el foco en esos elementos pequeños, pero que sí que condicionan el día a día, nos parecía importante. Con respecto a la enmienda del Galdabusa, que entendemos que el equipo de gobierno también incorpora, sí que creo que tanto a nivel de usuario como incluso a nivel técnico, la propia empresa que gestiona el servicio ya se ha puesto sobre la mesa la necesidad de hacer análisis para mejorar los recorridos de Galdabus, y nosotros creemos que también hay que incorporar en ese análisis, repensar o reflexionar sobre las frecuencias y sobre su mejora, y nos parece que es muy importante hacer ese estudio para mejorar el servicio, que ese estudio puede ser desde un estudio técnico a una encuesta de movilidad, una encuesta con los potenciales usuarios que dé pistas sobre los patrones de movilidad y sobre qué mejoras hacen falta en el servicio. Otra de las enmiendas incorporadas, que es la relativa a la cubrición o climatización de las piscinas de Elejalde, pues creo que Galdakao tiene margen de mejora para mejorar sus infraestructuras deportivas, y que se sigan dando pasos en ese sentido, pues nos parece muy positivo para que se pueda disfrutar esas piscinas durante más meses a lo largo del año. La cuarta enmienda que se incorpora, relativa al aumento de recursos en las políticas de vivienda, nos parece fundamental. Nosotros somos conscientes de que la capacidad de actuación de una administración local en cuanto a las políticas públicas de viviendas, pues tiene sus límites, pero dentro de esos límites creemos que el gobierno tiene que hacer todo lo que esté en sus manos. Ya hemos mencionado lo que ha pasado este año, 2024, no voy a insistir en ello, pero sí que nos parece importante destinar recursos a ayudar sobre todo a los colectivos más vulnerables por renta, por problemas de movilidad, por edad, a que sus casas sean más confortables desde un punto de vista térmico, y más confortables desde el punto de vista de la accesibilidad, y que las personas jóvenes sientan que tienen la ayuda y el respaldo económico de la administración pública a la hora de iniciar sus procesos de emancipación. Es en respecto a las 5 enmiendas que se incorporan a este presupuesto. Respecto a las dos que quedan para modificación presupuestaria, nosotros tenemos muy claro que hay que construir un Galdakao que sea habitable, que sea medioambientalmente, que esa habitabilidad que disfrute de la ciudadanía sea compatible con el respeto medioambiental, el respeto del entorno, y que Galdakao tenga en su núcleo urbano o en las zonas próximas a su núcleo urbano zonas de esparcimiento y disfrute para la ciudadanía. Por eso nos parece una buena noticia que se vaya a impulsar la reforma del parque Máximo Bombón en el sentido de implementar bancos, fuentes, papeleras, zonas sombreadas, ajardinadas, mejora de la iluminación, y que en lo que es el entorno o la ribera del Ibaizábal, a su paso por Zuazo, en el entorno de Zuazo, pues bueno, se vayan a hacer actuaciones como puedan ser zonas verdes, vegetación o vías ciclables y paseables. Creo que es ganar espacios para la ciudadanía en un municipio como Galdácano es una muy buena noticia. Y me gustaría acabar nuestra intervención con las propuestas que no han sido aceptadas o que se han quedado en el tintero y que nos siguen pareciendo la verdad es que nos siguen pareciendo muy importantes y prioritarias para el municipio. Con respecto a la presa de Aranchí, nosotros proponemos una mejora o un acondicionamiento de la presa de Aranchí, tanto para su uso lúdico como de espacio también de sensibilización o de educación ambiental. Es una enmienda, pues, yo creo que es casi histórica nuestra, porque creo que desde que soy concejal la llevamos presentando todos los años y todos los años se nos dice que ya se está en ello y que se está trabajando en ello y que se está a punto. Y bueno, pues espero que en el 2025 no haga falta que presentemos otra vez esta enmienda y que se nos responda otra vez que ya se está en ello, porque creo que el municipio, pues, ganaría un espacio para el disfrute en el entorno de Urreta, de Zorrozaurre, de Urtebieta, que sería muy... Yo creo que sería muy, muy agradable para estar allí. Otra enmienda que se queda también fuera es la relativa a ampliar los programas de soledad no deseada. No tenemos muy claro realmente cuál es la estrategia a nivel local para atajar este problema creciente que afecta además a colectivos muy, muy diversos. Sí que sabemos que en otros municipios se llevan a cabo proyectos comunitarios, como pues, proyectos de personas antenas, que es gente que no pertenece a la administración pública ni a ninguna empresa en concreto, pero que ejercen como una especie de actuación comunitaria para identificar problemas en las personas que padecen esa soledad no deseada. En otros municipios se han llevado a cabo planes de empleo para el acompañamiento de personas en situación de soledad no deseada, y creemos que sí que hay margen a nivel local para incorporar más recursos a programas que vayan en la línea de trabajar contra la soledad no deseada. Con relación a ampliar la recogida neumática la recogida neumática de basura hacia Zuazaurre, Bengoetxe, Aperribai, Olabarrieta, etcétera, somos conscientes de que es un proyecto que requiere de una inversión muy grande, pero también hay que ser conscientes de que los vecinos y vecinas de esos barrios también pagan las tasas de basuras, igual que se hace en el resto del municipio. Los incrementos de las tasas que se han llevado a cabo en estos últimos tiempos las padecen tanto ellos de la misma manera que el resto de vecinos del municipio, por lo tanto tienen derecho a tener las mismas infraestructuras y la misma calidad de servicio que los vecinos del resto del municipio. Otra cosa muy importante, es la enmienda que proponíamos para la instalación de fuentes de energía renovable en edificios públicos. Hay una ley autonómica, que creo que es la Ley 4/2019 de sostenibilidad energética del Gobierno vasco, que dice que para 2030 hay que reducir en torno a un tercio el consumo energético en la administración pública y que ese consumo energético en 2030 un tercio tiene que ser de origen renovable. Si no invertimos recursos en esto, no se consiguen esos objetivos. Entonces, está muy bien tener objetivos, decir que nos encaminamos a cumplir esos objetivos, pero evadir, poner recursos para conseguirlo. Y no solo eso, sino es que este ayuntamiento ha aprobado un plan de acción climática y energía sostenible que está muy bien, que tiene muchas hojas, muchos gráficos y marca unos objetivos que son muy bonitos de contar, pero es que implica poner encima de la mesa unos recursos para lograr esos objetivos de descarbonización, de neutralidad climática, de sostenibilidad energética, que si no se ponen encima de la mesa, al final los planes quedan en papel mojado. Entonces, nosotros sí que nos probablemente las cosas que más nos decepcionen es esa falta de impulso a políticas de sostenibilidad energética y medioambientales, porque si realmente nos creemos que estamos ante una situación de emergencia climática, pues habrá que priorizar recursos para trabajar en esa dirección. Y bueno, ya por acabar, porque estoy seguro de que no me queda mucho tiempo, pues esperamos que en 30 segundos, en un futuro cercano, pues podamos avanzar en un parking subterráneo o estudiar las posibilidades que hay para llevar a cabo un parking subterráneo en Urreta, porque es verdad que es un problema el aparcamiento en ese entorno y que, bueno, que los vecinos y vecinas de Bengoetxe y del entorno pues puedan disfrutar de equipamientos o de infraestructuras deportivas pues en su entorno, en su barrio, como decía. Y bueno, muchas gracias, eskerrik asko, agur. Eusko Alderdi Jeltzalea. Bueno, yo voy a ser breve. Simplemente me gustaría, a modo de corolario, insistir un poco en lo último que he comentado en mi intervención anterior, ¿no? Como he comentado, vamos a apoyar los presupuestos, pero sí que me gustaría poner el acento, sobre todo, en el acuerdo que hemos alcanzado con el equipo de gobierno. Insisto, es un acuerdo posibilista que además de recoger determinadas enmiendas y algunas medidas de las que presentamos, no todas, son medidas y enmiendas de muy importante calado para la ciudadanía. Por eso hemos impulsado y propuesto este acuerdo y que además el acuerdo no solamente recoge estas enmiendas, sino un impulso para proyectos de accesibilidad que se pondrán en marcha y que son imprescindibles, a nuestro modo de entender, para la ciudadanía. Nosotros seguiremos en la línea de hacer una oposición constructiva, como he comentado también antes. Seguiremos proponiendo otro tipo de medidas y de cuestiones que consideramos que son imprescindibles y que hay que ponerlas en marcha ya. Y en esa línea seguiremos de aquí en adelante hasta el final de la legislatura. Eskerrik asko guztioi, eta, bueno, felices Navidades y urte berri on a todos. Bueno, bai. Euskal Herria Bildu, mesedez. Bai, eta barkatu, eh? Bueno, gauze paretsu bat, apunte bi, bakarrik komentatzearren, Bittorri Elena, quitándole también todo el dramatismo posible, me ha parecido entenderte que hablas de falta de información en las modificaciones, no sé, me ha parecido entender. La información yo creo que existe, bueno, la información con la que trabajamos nosotros es la que existe en los expedientes. En cualquier caso, siempre desde el equipo de gobierno se os insta que cualquier duda, cualquier información adicional, pues que tenéis nuestros teléfonos, nuestros correos y que podáis acudir a ello, ¿no? Y por último, también me ha parecido entenderte también, repito, el grado de ejecución a cuenta de las modificaciones, que se hacen muchas modificaciones que luego no se llevan a cabo. Bueno, yo solo voy a dar un dato. Quiero decir que a fecha de noviembre, el grado de ejecución de los gastos de este ayuntamiento fue de casi el 60%. Estoy hablando de datos de noviembre. Yo creo que son unos datos también a tener en cuenta. Da beste aldetik, Alfredo jaunari, esan dut, bueno, hasi zara esaten, aurrekontuak direzela, es un presupuesto de mínimos y ajustado, ba noski. Hori nahi izango esan esatea, aurrekontu batzuk, baina, diru sarrera zoritxarrez direzenak, ez? Ena sartuko ja modifikazioakaz, aldaketakaz, hori ja itxiko dugu beste egun beterako, baina aipatu duzu ere bai, gastu araua. Gastu araua, egia da, datorren urterako 3,2, ehuneko ia koma bi izango dala. Informazio hori, heldu jaku, azaroan, pasan hilabetea, curiosamente, jo, ya para los presupuestos de cuando están ya cocinados, prácticamente te aplican la regla del gasto del 3,2%. Baina, segurazki, irakurriko zindun, kontu hartzailearen txostena, esaten denez, zelan datorren urteko Galdakako udalaren gastu araua, la regla de gasto, el porcentaje de la regla de gasto es del menos 0,05%. O sea que del menos 0,05% al 3,2% todavía tenemos un camino largo por recorrer. Eta amaitzeko, ba hori, nik, en cuanto a la remanente de tesorería, sostenibilidad financiera, printzipioz, gastu arauei dagokionez esan dudana. Beraz eta kontu hartzaileak, hori esaten dau bere txostenetan, ez? Eta laburbilduz, egoera hori ikusita eta beste datuek ikusita, egoera momentuz jasangarria, finantzierokoki jasangarria da udaletxe honetan. Eskerrik asko. Bueno, nik, edo Asier, bueno, botako dut, bai. Nik izango dut. Bale, bale, venga, bai. Bueno, bakarrik, esateko, inbertsioen atalari dagokionez ere pozik gaudela. Hainbat esku hartze burutu dira 2024 honetan, eta 2025 itxaronpentsu baten aurrean gaude. Gobernu honen kudeaketak orain dela urte asko buruturik egon beharko lirateken esku hartzeak burutu ahal izan ditu, eta jadanik gutxi falta zaigu gure potentzial osoa erakutsi ahal izateko. Horretaz gain, erantzun, metaforak erabiltzen direnean, agian hemen, ez dugulako ondo ulertzen edo dana dalakoa, querer decir cierta incertidumbre o demostrar cierta incertidumbre y utilizar las palabras esas que has dicho que luego se te ha olvidado, que era ocultación, era una de ellas, pues, me parece un poco exagerado, ¿eh? Baina, bueno, eta gero, aurrekontu aldaketak egiten direnean, aurrekontu aldaketak hemen entzun dan bezala askotan egiten dira herritarren onurarako. Eta egiten dira proiektu handiak egin ahal izateko. Eta egiten dira, Aurrekontu batean dauden gastuak ezin direnez, diru sarrerak baino handiagoak izan, egiten dira erabili ahal izateko jendeak aurreztuta eta udalak aurreztuta daukan dirua, eta inbertitu ahal izateko proiektu handietan. Eta horretan, proiektu handi horietan, non diru asko erabili behar den, horretan egongo gara hemen eta eskuak zabalik izango ditugu negoziatzeko eta proiektu horiek aurrera eramateko. Bai, eskerrik asko. Bueno, nik, holan, komentario batzuk entzun ditugun komentario batzuen harira ere, Victor eskatzen zendun umiltasuna, eta nik uste dut bai Asierrek eta bai nik aipatu ditugun, egin ditugun eta proiektatuta ditugun, proposamen guztiak, izan direla umiltasun osoz azalduta. Aipatu ditugu gauza batzuk zuen emendakinekin lotuta, egin direnak, lantzen ari direnak eta ez, azken hilabeteetan, heldu ginenetik lantzen ari ginenak. Adibidez, irisgarritasuna da, horietako bat, adibide bat, aipatzeagatik. Hor, zeuden proiektu batzuk egin barik eta hainbat auzori, zor historiko bat zegoen auzo batzuek, gaur egun askoz ere irisgarriagoak dira. Ez dugu esaten bakarrik, egiten dugu esan eta egiten dugu egin. Eta nik uste dut umiltasun osoz ere, aitortu behar dela, eman diren pausoak. Ongi etorriak proposamen berriak, baina eman diren pausoak aitortu behar dira. Ez dugu asmatuko gurpila, gaur egun ez zuek, ez guk, ez aspalditik dago asmatuta eta nik uste dut, herritarren hobe beharrez, aurrera egitea hori dala, tokatzen zaiguna danori. Eta hau, modifikazioen inguruan, beti ateratzen den gaia da, ez? Eta aipatu duzue aurrekontua desbirtuatzea dela. Nik uste dut egon garen negoziaketetan, ez dakit norekin, baina aitortu da kudeatzeko tresna bezala dala modifikazioa. Eske, aurrekontuaren, tresna zilegi bat da modifikazio hori egitea. Eta guk ikusten dugu gainera, zeuden aurrezkiak eta dauden aurrezkiak erabiltzeko, modua dela. Dakizuenez, ohiko aurrekontu honetan ezin da, gordeta eta aurreztuta dagoen dirua, sartu diru sarrera bezala. Orduan, daukagun aukera hori da, modifikazioak egitea, Asierrek esan duen bezala, proiektu handi horiek egiteko. Eta bakarrik datu bezala gobernatzen, ez dakit nork esan duen, baina EAJ eta PSE, Eusko Jaurlaritzan gobernatzen ari dira, eta modifikazioen orriak 144 orri ditu, modifikazioen txostenak. Orduan, nik uste dut normalizatuta dagoen, erraminta bat dela eta erakunde guztiek, erabiltzen dutena. Gero ja, hau esan behar dizut, ze eman dit, ez? Baina jarri duzu adibide bezala el edificio de Elexalde, que no sabemos para qué va a ser y tal. Bueno, a ver, nik uste dut edifizio hori erostea, historialari guztiek babesten dute gune historiko baten, kokatuta dagoen, eraikin bat dela, elizarekin batera, konjunto bat osatzen duena, eta gaur egun Galdakaon gelditzen zaigun, ondare nagusienetakoa. Eliza, Andra Mari Eliza, eta konjunto bezala ulertuta, baita ere erosi dugun etxe hori. Eta guretzako ezinbestekoa zen salgai zegoen momentu baten, herriaren esku ixtea, eraikin hori, ze ja, zoritxarrez ondare oso gutxi gelditzen zaigu, babesteko. Eta baita ere bukatu nahi dut, aipatzen, ze uste dut ez dugula aipatu, aurrekontu parte hartzaileetako, bueno, aurrekontu parte hartzaileek ez, auzotik Galdakao prozedurako, proposamenak ere baditugula jasota aurrekontu honetan. Dakizuenez, eremu bik, egin dute prozesu osoa, piloto bezala hasi zirenak, eta bertan zehaztu ziren ze proiektu nahi zituzten atara euren auzoetarako, eta hori arlo bakoitzak, integratu du bere aurrekontuan. Eta bukatzeko, esan, ikusten dugu herritarren hitza, badagoela aurrekontu hauetan, oposizioak egin dituen aportazioak ere, eta gobernu taldearena ere, eta, uste dut, aurrekontu, oso osatuak direla, ezta? Herri hau sortzen dugun denon partetik, aurrera egiteko eta jarraitzeko herria eraldatzen. Ondo,. Iritzi guztiak entzunda eta eztabaida amaituta, oin emendakinak bozkatuko guz banan-banan. Bueno, idazkariak leiduko dauz. Lehenengo eta behin, Alderdi Sozialistanak, izan zalako lehenengoa erregistratzen, eta gero E A Jtarena. Vale. Lehenengo eta behin Albertok emango dago azalpen txiki bat emendakinei buruz eta kantitatei buruz. Bueno, gaur goizean, espedientean sartu da kontratzaileen, txosten berri bat. Después de comentar con el equipo de gobierno y los partidos de la oposición, yo creo que estamos todos un poco en línea. Podemos compartir un poco las formas, pero no el fondo de lo que se comenta, y va a procurar ser claro. En las enmiendas que presenta tanto el PSE como EAJ PNV, hay algunas partidas que son de gasto corriente. De gasto corriente que en las modificaciones, en la modificación del presupuesto se incorporaba como un aumento del pasivo financiero. Tampoco me quiero liar mucho. Y es cierto que parece ser, o la ley así lo dice, que los gastos corrientes no se pueden financiar con pasivo financiero. También es cierto, igual de cierto, que el presupuesto, en el proyecto de presupuesto que presentamos y que se votaremos a continuación, hay un ahorro neto considerable de más de 870.000 euros. El ahorro neto viene marcado por la diferencia entre los ingresos corrientes y los gastos corrientes, es decir, que hay margen suficiente para financiar más gastos corrientes y ese excedente se puede utilizar o se utiliza para financiar parte de las inversiones. Con lo cual, lo que entendemos todos los grupos políticos es que esa incorporación en las enmiendas de gasto corriente se redireccione, lo diré, se redireccione hacia la financiación con ese excedente de ingreso corriente que tenemos, y que la parte de las inversiones, se financie lo que resta con el pasivo financiero. Es lo que entendemos y, por lo tanto, llevaremos adelante con la votación y la aprobación de las enmiendas que se habían pactado. Eskerrik asko. Azalpena entzun da, orain bai, emendakinak bozkatuko guz. Vale. Lehenengo eta behin, P S E-ren emendakinekin hasiko gara. Lehenengo emendakina, paso peatonal en la N634 a la altura de la Cantábrica y el polígono de Itxaga. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Vale, UH kontra, PSE alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakin onartzen. Bigarren emendakina, mejora del entorno de la presa de Arantxile, aldeko botoak, kontrako botoak, UH kontra, PSE alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. Hirugarren emendakina, hemen aldaketa bat egon da azkeneko momentuan, emendakinaren izena da Estudio de identificación para la mejora de la accesibilidad universal, lehen ziren 130.000 euro, orain dira 20.000 euro. Aldeko botoak. Vale. Danok alde, hortaz emendakina onartzen da. Laugarren emendakina, programas para la lucha contra la soledad no deseada, aldeko botoak, kontrako botoak. Vale, UH kontra, PSE alde, Auzoa kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. Bosgarren emendakina, diseño de la ampliación de la recogida neumática, aldeko botoak, kontrako botoak. Usansolo Herria kontra, PSE alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da onartzen emendakina. Seigarren emendakina, uso de energías renovables en edificios públicos. Aldeko botoak, kontrako botoak. UH kontra, PSE alde, Auzoak kontra, Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. Zazpigarren emendakina, diseño y proyecto de instalación deportiva multiusos para Bengoetxe, aldeko botoak, kontrako botoak, UH kontra, PSE alde, Auzoak kontra, Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. Zortzigarren emendakina, hemen ere aldaketa bat egon da, emendakina aldaketa bat egon da, lehen ziren 30.000 euro, orain 25.000 euro. Aldeko botoak, denok alde, hortaz emendakina onartzen da. Bederatzigarren emendakina, ayudas a eficiencia energética, accesibilidad, aldeko botoak, vale. Denok alde, hortaz emendakina onartzen da. Hamargarren emendakina, ayudas individuales, para alquiler, vivienda de joven, de alquiler, vivienda jóvenes, aldeko botoak. Vale. Danok alde, emendakina onartzen da. 11garren emendakina, estudio de aparcamiento subterráneo junto al ambulatorio y al polideportivo de Urreta, aldeko botoak, kontrako botoak, UH kontra, PSE alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, hortaz, emendakina ez da onartzen. 12garren emendakina, proyecto piloto de red de aguas grises, aldeko botoak, kontrako botoak, UH kontra, PSE alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. 13garren emendakina, papeleras para heces de perros y máquinas expendedoras de bolsas para ello. Aldeko botoak, kontrako botoak, vale. UH kontra, PSE alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. 14garren emendakina, proyecto de climatización o cubrición de las piscinas de Lesalde. Aldeko botoak. Vale. Bai, hemen aldaketa bat egon da. Lehen ziren, 100.000 euro eta orain dira 80.000 euro? Aldeko botoak. Danok alde, hortaz emendakina onartzen da. 15garren emendakina, murales urbanos artísticos, aldeko botoak, kontrako botoak. Vale, UH kontra, PS alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. 16garren emendakina, proyecto de mejora del parque Máximo Moreno. Aldeko botoak, kontrako botoak, UH kontra, PS alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. 17garren emendakina, diseño y proyecto de un parque botánico de ribera en el Ibaizabal a la altura de Zuazo, aldeko botoak, kontrako botoak, UH kontra, PS alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. Orain E A Jren emendakinak, bozkatuko ditugu. Bai. Orain E A Jren emendakinak, bozkatuko ditugu. Lehenengo emendakina, cubiertas en parques infantiles de Aperribai, Plazacoche y Urreta, aldeko botoak, Kontrako botoak. UH kontra, PS alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. Bigarren emendakina, Oficina de Atención Ciudadana y Gestiones Municipales en Aperribai, aldeko botoak, kontrako botoak, UH kontra, PS alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. Hirugarren emendakina, proyecto Pump Track en pista de skate park, aldeko botoak, kontrako botoak, vale. UH kontra, PS alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. Laugarren emendakina, proyecto intergeneracional Kubu, aldeko botoak, vale. Denok alde, hortaz emendakina onartzen da. Bosgarren emendakina, puesta en marcha del foro del comercio, aldeko botoak, kontrako botoak, UH kontra, PS alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, beraz, ez da emendakina onartzen. Seigarren emendakina, proyecto de reordenación urbana integral y mejoras en Olabarrieta, La Troca Txistulanda, aldeko botoak, vale, danok alde, hortaz, emendakina onartzen da. Zazpigarren emendakina, creación de vías de tránsito y zonas verdes paralelas a la ribera del Ibaizabal, aldeko botoak, kontrako botoak, UH kontra, PS alde, Auzoak kontra, Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. Zortzigarren emendakina, acciones de mejora de seguridad vial en Tximelarrebekoa, aldeko botoak, danok alde, hortaz, emendakina onartzen da. Bederatzigarren emendakina, construcción de pasarelas aéreas y mejora de accesibilidad a Tximelarre Goikoa. Aldeko botoak, kontrako botoak, UH kontra, PS alde, Auzoak kontra, EH Bildu kontra, EAJ alde, ez da emendakina onartzen. Eta azkenengo emendakina, hamargarrena, instalación de luminarias y asfaltado en los accesos a Jugo. Aldeko botoak, vale. Denok alde, hortaz, emendakina onartzen da. Orain, aurrekontu orokorraren bozketa egingo dugu. Aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioa, vale. Auzoak alde, Usansolo Herria alde, PS abstentzioa, EAJ alde, EH Bildu alde, hortaz, aurrekontuaren hasierako onarpena onartzen da. Ondo, bukatu baino lehen, hitz labur batzuk. Bueno, pozgarria ikuste zen, 21 zinegotzitik, 19 baietza emon dotzegun 2025eko aurrekontuari. Nola ez, eskertu bai, negoziak eta historia honetan, oposizioaren prestutasuna, alderdi sozialistari, Eusko Alderdi Jeltzaleari, nola ez, gobernukideei, Usansolo Herria, Auzoak eta EH Bildu. Zehazki, bueno, txertatu diren emendakinetan hor dauz, Amets Iturbe, gaur ez da bana, baina egon gara beraz kontaktuan, Nazeri Giraun eta Toño, bere euren arloetako gaiak bai dire. Bi figura aipatuko nituzke bai, azken ordu hauetan, direla Alberto Ealo eta Edurne Espia. Beraz, eskerrik asko egindako lan guztiagatik eta holako jentea taldean eukitea, bueno, goza bat da. Eta uste dut, 2019an, hasi gendun bideagaz, sakontzen jarraituko dugula, aurrekontu hauekaz, gehiengo zabal hau bategaz, gainera. Nire ustez ukaezina da Galdakao orain dela urte batzuk baino hobeto dauela, eta horretan jarraituko dugu. Bidea argi daukagu, eta esan dudan moduen, bidea egiten jarraituko dugu iparra argi eukinde. Eta hori, politika udalgintzatik uste dut ezinbesteko dela, danon artean,. gauzak adosteko, politikarik hurbilena dalako eta herritarrentzako uste dut bizi kalitatea hobetzeko tresnarik eraginkorrena garelako udaletxeak. Beraz, beste barik, hurrengo batera arte eta ondo izan.